gaur daukagu hemen atzean txikiak, korrika txikiak, ikastolako mutilek, neska mutilek etorri dira ja. Eta bueno, gure herrian beti egiten dugu esforzo handia jarraitzeko korrikarekin. Euskararekin daukagun konprometsua berretsi nahi dugula. Erandio ez da herri euskalduna, baina bueno, gutxi gora bera, pixkanaka lortzen ari gara gauza asko. Barkietan, kalean ikusten dugu gero eta gehiago egiten duten euskeraz. Eta bueno, Erandioko jendea, bebai nabaritzen dugu nola, naiz eta krisialdian egon, euskaltegiko zerbitzuak gehitzen ari direla, eta bueno, oso puntu ona da hori. Venga, Julen eta Rami aurrera! Venga, Julen eta txodiztak izuta kilometra izan biluen, gaur hemen asko zere gehiago. Venga, Erandio zoa egin behar duzue! Gora Euskal Handileria! Opa, venga aurrera! Eurrengo eta hau prez, nonda galtaka ikastola! Hemen txegoz, altxagako ikastolako unea! Venga, ikasle horiek! Gora Euskara! Gora altxaga ikastola! Aurrera! Ika! Tipitata! Aktibitate asko egiten dugu, gero eta kultura aktibitateetan sartzen ari gara euskera a fondo. Eta gero, lehiaketak egiten dugu, aurten, pasaden urtean, hasi ginen haiku lehiaketekin. Eta gero, ipuin kontaketak, gutxi gora bera, zabaltzen ari gara. Eta, ondo ikusi dugunez, emaitza onak ikusi dugunez, jarraituko dugu beste urtean bai. Udalean, orain dela 5 urte edo, 2008an, sinatu genuen EBPN, Euskarra Berritzeko Plan Nagusia. Eta nabaritzen dugu nola funtzionarioetan langileekin asko egiten dugun euskeraz. Erandion ere euskararen alde! Erandion ere euskararen alde! Gure ustez, naiz eta euskera asko ez jakin, nahiago dugu dakizuna ateratzea. Eta hori, gero eta, lehen esan dudan bezala, gero eta gehiago nabaritzen da kalean. Igual, umetxo bat badaukazu ikastola batean, naiz eta euskera sakondu ez daki, erabiltzen da. Nahi duzuna edo jakin duzuna. Erandioko emakume partida, prez gorrik haitzeko. Gora emakumeen borroka, animo paro, venga utzi goiari, gora eta gora euskara. Erandion ere euskararen alde, Erandion ere. Tipitata. Tipitata. También nos daukagu. Rokandola, la Atlética de Peña. Ahora PPU, venga. Turrika. Rokandola ere euskara. Batzuk egingo dute, daude betik, alkatea, zinegotziak, baina nik aurten aurtun nago eta ez dute egingo, osea que bueno. Erandion ere euskararen alde, aire pasa. Venga, ditzikot para aurre. Bagoazela, venga, txagatik aurre. Furgoneta pasatu behar da, begiratu atzera eta egin leku mesedez, egin leku Angel Marta, patinetan balzenak. Venga, sartu beste karrilera. Venga, Marcela, venga, Erandiotik Astrabuduraino helduko gara. Bueno, hemen daukagu urrengo
leku ere barea. Erandioko alkatea dugu, Joseba, haupa. Tipi tapa. Tipi tapa.